Bilboko Ingeniaritza Eskolako laborategi honetan ahotsak jasotzen dituzte. Kontseilariak txosten bat nahi du eta orantxe nahi du. Kontseilariak txosten bat nahi du eta orantxe nahi du. Pantailan agertzen diren horren antzeko zenbait esaldi grabatu behar dira eta horrekin aski da gure ahotsaren oso antzekoa den eta edozein testu irakurriko duen beste ahots sintetiko bat sortzeko. Bakoitzak egin dezake bere etxetik. Problemarik gabe, bere etxean, daukan aurikular eta mikrofonoarekin, grabatzen ditu esaldiak eta gero behin esaldiak grabatuta bidaliko dizkigu laborategira, interneten bidez, eta guk hori prozesatuko dugu eta sortuko dugu sintetizadorea. AOLab laborategiaren egitasmoa ahotsak aldezakeen jendearengan pentsatuta dago. Ebakuntza baino lehen, ahotsa jaso eta gero erabiltzeko. Ahots bankua da odol bankua bezala. Ahotsak jasotzen ditugu, ahotsak ez daukatenentzat, sortuko genuke ahots sintetiko bereziki eginda pertsona horrentzat. Eta gero, pertsona horrek erabil dezake bere konputadorearekin, bere ordenadorean, bere tabletean edo bere mobilean, testuak, berak idatzitako testuak irakurtzeko. Erabilerak asko ugariagoak dira noski. Aisialdian, bideo jokoetako pertsonaiei emandakieke ahotsa. Itzuek interneten ibiltzeko sistema bera darabilte, eta bide beretik posibile da gidatzen joatea esaterako eta eguneko egungariko testuak entzun ahal izatea. Oraingoz baina, horretarako ahots emaileak behar dituzte. Euskaraz eta 4 erdaratan egin dute orain arteko lana eta laster beste hizkuntza batzuk gehituko dizkiote egitasmoari.